Kaixo beste aste batez, zemuz, bueno, aurreko astenetzan bidean, izan zen aste bastante mierda, orduan ez gauz askoin, osea, literalmente, uni nonitzen, eta gero zeretan, aste arte oztugut nostiraren, todo zaitu nintzen. Baina, beste zerrez. Así que, hoxe, atzuk genuen lehidorrepen saio orokorra, gotzate, blog bat dago behizaman, egon ginala este buru pasa kreatiboa izena un blog bat dago, ba, hor, egindako manaldia, pues, atzuk genuen ensaio orokorra ja lehidorren, eta maiatzako 25 emanaldia. Así que, aber, aste hartan blogiteten. Baina, bueno, aste honetan, iganden astea bloga, ja Bilbo etorri naiz, dia ordu 2 eta 4 denola, bazkalduko toain zoze, eta gero ikusiko ze, antzokiagoaz, dantza emanaldia ikustea. Así que, stay tuned. Aste hau, guai dago, larun bata oso gongoia izango, así que, stay tuned. Bueno, kaixo, ja, hoen nao. Bueno, ikusi zu dugun ezela musike barria algorta, eta bertan ikusi dugu aukeranen azkeneko sorkuntza, amama. Umentzako da, baina, bueno, karo bere izatenak ezakizu, baina, bueno, ez, oza, nire inguruko ezakizu baina horrek. Ni aukeranen honitzen urte batez, 2022 izan daiteke. Eta, gaur ikuste junez, behin sorkuntza berea, amama, eta hoxe. Eta gero zozte hartu deu, eta etxea, afaldu eta lota. Bia jastelena, aste potentea, así que, hoxe. Gabon. Luciendo las antorrillas. Zerbenik. Bueno, ja, astelena da. Egon gorra izan da, baina, bueno, euki deu, ballet teknika, eta gero aste honetan irakasle gonbiatu daukau dala munduko bena, Lasalako Judit. Osea, Kristo marabiatzen da bere klasea. Wow, daukau aste arte azten ostegunen baita, así que oso ondo. Gero euki deu improvisazio eta komposizio ditu gala jogako pelota batzukin lanketa diren, gero bikoteko lana kontakt partnerin lana iteko, eta jogako pelotak ditu entrenatzen, fantasia. Eta gero euki deu repertorio klasikoa. Berez daukagula teoria, baino gauren deu praktika zela izter. Praktika esteniko hauzkau, hau da manaldi bat itea, zemaz. Eta kaina eman bai hau, así que hori iten ditu gara. Eta no, txikituta. Baina, bueno, hoxe, super gustoa Juditekin, egia esan. Así que, pozik, alde gan. Eta gero, konpreite jun naiz, eta gaur mutxila sartu eta. Zer gaur, kontra gutxinez aurreko astetik, ja, gauzak nozkan. Zagantzkatetxon, así que, hasiko gea, sagarratuke. Beti datuzela ondo. Gero, jogurra, lenbiezko, betiko, okizua. Urdai azpikoa. Zain zurik, 2 pote uste eta dutela. Bai, 2 pote. Gero, patata bat. Lekak jatzeko, lekak initeko, baina nola lekak sola mozkaren horreko estetika. Txampiñoi bat. Salda. Eta listo.
Eta aparte, aurreko asten ostegunen ustet, AliExpressetik erosin goza. Así que, a ver, blogontako aiatzen zaiten. Ez dut uste aiatuko nik, ze ustet ostiraren aiatzeala. Eta bestela horrengo bloga. Baina blogontako, a ver, estratzekoaten blogontan. Kaixo, bueno, gaur super gutxi nahi zeiten, ze, menos gezten nahi zaiten ez da. Nago hemen noen, lan bat iten biharko. Bueno, etxaten baita lana iten edo nahiz YouTubeko bideok ikusten, txatiri baita galdatu jot, liburu bat bilatzen edo nahiz PDF-a. Hortik atatzeko baita ze bilatu ditut ariketa batzuk, nire gorputzeko atzak bat entrenatu estiratu o dana dalako egiteko. Orduan, nik aukera dut nire hankan atzeko partea. Hau guztia. Eta orduan, diseinatu bat, rutina bat, gutxo gara bera bosei ariketakin. Orduan, hoxe duzkat, 3 iskiotibialentzako eta 2 bikintzako edo soleoa eta bikintzako. Orduan, gero, hau bihurtukoa, hola, tamen, hanka honeaka. Asiko igorputekin ikan da, joga zaite duen asignatura hartako da lan hau. Así que hoxe, asko gustatzen asignatura da, así que gogokin hartuet. Osa, pixka perdita mande, baina gogokin haitu naiz atxalden bideok ikusten dela. Así que hoxe, básicamente. Gutxo gara bera ja diseinatu ditut bostak. Eta berri irakaslea konbentzitzi joan ez, eta gero behar etxalden ia denain bat idatzi, en plan, nire helburua zein dan, zeba helburu hoi, nola pentsatzen den lantzea, ze eriketa, lan idatzi bat, semaz. Dantzari ezateko, ez dut behar ezartako autorikoki, baizik eta praktikoki, baina, bueno, karo, bai ebaluatzeko, pues, teoriko baita eskatze gute. Baina hori, ez gustatzen teorizatzea gauza baina ingurun nahi, egot praktika. Baina hoxe, eta, jazta, bihar, haber kontenido gehiago daun, goizen gonbidatuko Judit, eta gero atxalden gatuko naiz ligarnekin sorkuntzako lana iten jarraitzeko. Así que, abertze grabatzen da, pixkat, snippet bat ere guzti zuten. Biharko jain berdeu itxi, ze esplikatu nizuen. Inberdeu 10 minutuko solo bat, baina guk, oza, nola TFG bideroetan behun, eta guk TFG batean nahi duen, batean nahi duen bikote dantza bat nahi duen, ahartu eskatu garen irakaslea jarrako genuen oin, eta orduan, erabaki egun izan zen, 5 minutu izatea duoa, eta 5 minutu bakoitza bere sola. Orduan, guztira pizza izango 15 minutukoa, leherrek egoitu 5 minutu, nik beste 5 minutu bakarka bakoitza gure kauz montatu behar duna, eta gero azkeneko 5 minutuk batea montatzen egin. Orduan, gure helburua da bihar etxalden ja, batea dian 5 minutoiek finkautu eukitza dena. Eta gero da pasa, eta garbitu. Eta ja, denborauko gure solotan zentratzeko zebire pintxetin behar da. Así que hoxe da esatizutena, eta ja ondo lehin behan duela. A ver, geratzen zoi bat izuten. Animo guardi. Hirugarren zatia. Esa Natalia Sipova. Txiro jaio naiz aukeratuko bano, ole, egingo nuke berriro. Kaixo, bueno, ya, etxen. Sin más, oso berandu da, 7:08. Gehatu da etxalden esan ez duen sorkuntzakoan saiatzeko liarrekin gatu naiz, ikusi zuen detxo, así que hoxe klasen, gonbidatuekin bigarren eguna oso ondo, eta, gorputz teknikak guki eta aurkezpena, atzo prestatzen diturena, oso ondo, oain behat idatzin lana eta biali. Eta oain behatzitan da,
Eurovision. Bakizue, aurten super deskonektatuta egon naiz, nire inguruko bakizue. Azkeneko aste hauetan, aste honetan, de hecho, konektatu naiz pixkat, eta ikustitut pixkaten saiok eta ala gainetikan. Eta, bueno, gaur da lehenengo semifinala eta ikusingot, simplemente showa ikusten zaizetelako, baina jakeatut ikusikot. Beti bezala ze, ez deu genozidioik onartuko kanal honetan. Beraz, profesionalen bezate, ez suskribitu, altzate jun, kendu bideo hau, ez zait interesatzen zuen ezer. Baina, nola, berez, como tal, Eurovision interesatzen den showuan gatikan, pues, jakatute ikusten. Orduan, esan bezkizuet, nire klasifikatu zen diala, Sweden, Iceland, Estonia, Poland, Netherlands, Albania, San Marino, Belgium, Cyprus eta Norway. Hasiko joan ere amar klasifikatuk, oan lanengot, dutxatuko naiz, lanengot, eta behatzetan, jakatute ikusiko dugu. Turkon batek, ruson bateko, itzengoit, aurre gurten bezala, ikusi nula polako batekin. Polakoak itezun, en plan, transmititu jakeatuta. Orduan polako zait, hitz egitezun. Show bat. Eta hoxe. Hasiko hoxe berda bat asmatze dituten. Bale, bueno, ja, ordu eta beharko bazka ere inde eta Eurovision ospali bukatu eta dena. Hasiko ja, gaurko guna agurtzan ator. Emaitzakin. Esan nire porra dut netela bideo grabatuta gero. Esan dut Polonia ez dara sabekatuko eta Islandia baiet. Eta Eurovision ikusta gero porra dut. Eta beste guzti igual mantentzea. Eta esmatitut 8. Esan ditut Ukrania eta Portugal ez, eta Pasaia. Eta gero ez dia pasa, nik esaten ditu nuen Belgika eta Eslovenia. Hasiko hoxe. Biezi dut asmatu, baina bueno, ondo 8. Decepción dia Belgika dela pasa, netzako izaten Belgika da grabatu. Eta etxo grabatu inde, porque pasada da. Osa, nire gaurko semiko favorito izan da. Denan gorriz zana. Eta ez da pasa. Eta zan ere gaurko irabazlea. En fin. Espero ez biharra eguno behizatea. Eguno... bueno, dia 8:40. Santa hogeita meretzi eta 40 atek iztitue. Aiatuko naiz, ez? Kaixo, bueno. Astezkena eta hilda nago benetan, osa. Ezin da gehiago, baina bueno. Gaur berez dugu dantza klasikoa teknika, gero dugu behatakin. Munduko bena da, Judit, maite zaitugu. Ez ikusiko bideo, baina bueno. Eta gero, dugu dantza klasikoa berez baino tailerra, iten egin duok eta bagar, eta gero sorkuntza. Indeula zaite espezifik, klasiko beste batena. Eta gero eukiet, bazkan luetan, atzin ditu neta batzuk. Eta eukiet, OMR. Eta dala, órgano de máxima representación. Ondo zen azbiltzea irakasleak, zuzendaritzat ikasleak, en plan, denan. Osa ez denak baizik eta estraktu txikiot bakitzeko. Erabakitzeko urren urteko egutegia. Eta ja, etxen nago, oainengo txukundu gela zeukatena nazkamatuela. Eta behin txukunduta zazpitan irekitzaue berba izu. Dala, justu nire txazpin, bueno, nire txazpin ez baino, gertu. Eta jongo nahi nire euskaraldeko txapan bila. Asik grabatuko. Jute banez, zegoel pereza matit, eta biharre joa.
baina intentzioa gaur gutea da. Eta hoxe, egon gonez kontatzen. Bueno, eta bengoaz, berbaizua gara eretxen, azpin, literalmente, azpin ez baino gertu, Euskaraldiko txekoan bidez Tolosan ezin izan onartu, así que goaz, Deustu hartzea. Vale, pues listo, honet izut unboxing denena. Ja joan geha, berbaizu eta baitzkute gauza asko. Bueno, lehen da bizi garrantzitsuna, hau bizi txapa. Hau, 11 egunez emangot. Por cierto, ez bazu izan eman, oain da momentua, euskaraldia.eusen sartu, eta hemen izena 2 segundan itea, eta txapa bila pasa, pues zuen herrin gertu nagoen tokia, basicamente. Vale, eta gero, ez tega joman digute. A ber, gozen ikustea. Hau uste dala, Deustuko Euskara talden sartzeko Euskaran gara herri. Eta gero eman digute hau. Dala dekalogo baten estiloko zoze. A ber, irakurriko toben ator. Vale, ja irakurri eta informatu naiz. Hemen goran azaltzeko pixkat jantzi txapa ezakitze. Eta hemen ariketak ze proposatzegu. Lehenengo hitza euskeraz izatea, eta euskeraz erantzute begute, edo euskera bertzego baino erderaz erantzute begu euskera iustea eta elkarrizketa elebidunak sustatzea. Eta hemen inguruko guztiri, hemen bitartez jakinaraztea, gukin euskera ziteko edo guk behaiekin euskara zendezakoela. Nik adibidez, biak in eta entzun, baina ez belarri presbatan batek, igual inez, baina entzun bai. Eta gero hemen ematizkigu 11 egun hauetan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aldaketa posibleen didazkonak euskaraldian baitan. Adidez, adostu bileko 3 lagunekin zuen artean euskara gehiago egiteko moduak. Laguntalden erdera jotzeko tendentzia hau. Ariketa hau pasatzea. Hainbat ariketa dauzkau. Mutzuko ditut, zoomin da. Oain, buelta mango diot, pun, buelta man diot, alko zu irakurri bain. Eta bain, pun, berriz bueltatu geha. Eta, listo, así que hoxe. Eman izen euskaratin, eta garantzitsuna, in euskaraz. Edo bintzat, jaso euskaraz, kontsumitu euskaraz. Eta hartako, TikTok euskaraz kontsumitu, YouTube euskaraz kontsumitu, Insta kontsumitu euskaraz, musika euskaraz, telesaiak euskaraz. Kero zen aukera pilauko euskaraz. Bizitzeko gaur egun, así que saiatu eta jarri zure aletxoa. Tolosan nagoz atxaldeko 8 dira, baina ez dut denbora gaur grabatzeko. En fin, goiza oso ondo, junda, egia esan. Lehenengo kite 2 ordu sorkuntza, sait espezifika repasatzenen garaia denak batea, ze lotuen baitu bat abestakin, eta bueno, sin más. Eta gero gonbidatuakin neukan klase, baino nire klaseko ordezkarian izan ez, ezen izan da juntze beste tailer bat, neukan formakuntza tailer bat neukan. Eta hoxe gerriako naiz etxea, bazkalduet, korrika, eta hola pixka siestiteiten joala, derrepente mezu bat egatu zait, paketeak horre osen da eskatutzen hola, así que hemen da. Gero Bilboa jatzen izenen gauen erakutsiko izuet. Zer da, lehenago esan nula horreko, aztelen nola, eskatu nula gauza bat aderazten tabeatzen, aiatu da. Así que, horrengo tomatan itziretena esperoet. Bueno, ez gabi irekin behaterako. Baina guen ikusiko zuen. Eta... Hoxe, moen daukaten saioa bordun dantzako ez, ni Tolosara naiz, euskal dantzaria, eta Tolosan San Juanetan bordun dantzateatzea. Eta saioekin ez dira maiatzen. Eta horreko ostegunero kinun lehenengo saioa, eta gaur bigarren ardun ja, hemen dik aurrea, ostegunero Tolos itzuli behat.
Ez bakarrik ostiraletan, baizik eta ostegunero baita. Así que venga, orduan gero, ez da egon naiz, orain, de hecho. Eta gero korrika datziteretan kotxez Donostia eta Donostitikan Bilboa azkeneko busen. Eta gero metut biharko likak, eta gero gauza asko. Baina, bueno, ingo du. Hilitutak. Baina, bueno, jatzen. Gauko Amerika terdi besteia. Oain, lekakin baitut, eta unboxing. Así que, abi. Bueno, hoxe ja, lekakiten jarriko naiz. Hilitutak, baina, bueno. Gaurko eguna kontatu izuet. Zertaz hitzen izuet. A ver. Bueno. Claro. Eurovisionen inguruan. A ver. Ni, urren urte ningo ja, 10 urte, 22 dauzkat. Osa, 21 dauzkat, 22-teko alba. Urren urte ningo ja, 10 urte, Eurovision, en plan, jarraitzen hasi nintzenetik. Zer txiketatik nire etxen ikusi izan da, baina jarraitu, baina jarraitu 2016-en. 15-en ikusi nun ja en plan ondo eta ezagutzen abesti bat baino gehiago, bueno, de hecho, 14 eta, baina 16-en ja izan zen en plan, preselekzio guztik ikusten hasi nintzen, friki fan bihurtzen hasi nintzen. Eta geroztikan, aurten arte. Egia da, aurten super deskonektatuta naizela ikusitut preselekzio oso gutxi, ose igual izan dira 20 piko eta ikusitut 5-6 bakarrik, eta oso deskonektatuta naiz aurten, baina ez jaialdiagatik zeni superfana naiz eta beti izango naiz fana olako proiektu batena, nago ados gauza askotan, logikoamente, baina, bueno, esan duen aurreko bideotan baita. Ose, ni oso show zaldea naiz, eta gehien bat horregatik ikustet, osea, kritika politiko egiten saiatzen naiz, baina eskazkenen, osea, ezakit, kasu honetan bakit inkoherente dela nire partetik, baina, eske, benetan, nire pertsonalidadean neuneko asko Eurovisionekin garatua, eta ni Eurovisionei esker nago gaur egun hemen. Hemen, en plan, hemen. Eta nire proiektu artistikoa egun baten garatzea da, Eurovisionen influentzia oso handiokiko. Eta pasatzen edena da, aidara bihurtzen, oza, nik ezautu nuen Eurovision eta gaur egun Eurovision oso desberdina da. Eta aida nire, oza, nien ez urruntzen Eurovision dan horretatik, eta Eurovision aida urruntzen nien izan horretatik. Orduan, aida distantziamentu bat gertatzen, ez zaiten nabate gustatzen, ze berez como tal proiektua, en plan, herrialde bakoitzak bere abesti bat ematea, eszenario hiperguapo batea, kriston herramienta pila batekin, show aldetik, eta izatea, en plan, irugala, eta izatea, ireetikan maiatzea, temporada oso bat, herrialde bakoitza bere preselekzio egiten, preselekzio bakoitzen beste 20 abesti, beste 20 eman, osea, lokura bat da. Eta nahi pilo gustatzen zait. Kultura ezberdinak ezautzen dituzu, osea, arazoa, agintarik diala gizon cis heterosexual nazkagarri puta polla vieja batzuk ultra eskuindarrak. Orduan, ze pasatzea, gays and girls entzako, bueno, bereziki gay, baina azken urtetan and girls aida bihurtzen baita, entzako produktu bat, azkenen produktu bat da, eta es que bai kapitalismoan barron da, bueno, kapitalismoan bizikea, osea, cuéntame otra. Eta, osea, eta gero jutezea, bomberrakin, Adidas batzukin, zapata bezala, eta ez dakitze, osea, iso, vale? Eta beskako harrapakin, edo Inditexekoakin, osea, no me la cuentes.
Eta, kapitalismoan bizi gara, orduan ni bakit, gauza bat oso komertziala dela, patrozinio eragin asko gotela, eta bar. Oso ondo. Oain, non edan nahi ditu hau guztiakin. Azken urtetan nahi da pasatzen, Eurovision, hartu dituzte erabaki politiko oso onak adibidez. Rusia baztertu zuten, Ukrainin behitzera zezanen. Hungaria baita eta Bulgaria boten zituzten ultraeskuindarrak izateagatik ideologikoki eta bar. Oso ondo. Zein da arazoa, inkoherentzia detortzanen, Hamasen atentatuk eta gero, Israel ez duenen botatzen eta Israelen helburu bakarra danen behaien genozidioan, horrez izango du, zurik eta batitera dozenen Eurovisionean. Egoera oso inkomoda izan zalen urtean, asko borrokatu zen eta etzuna zertako balio, 5. postuan gatu zian, kriston telebotopia lortu zutelako ze erosin dituzten telebotoan boto, kordon kriston telebotoa lortu zuen, eta 5. gatu zian. Juradoak, euneko 40 da teleboto eta euneko 40 jurado profesional. Juradoak nahiko erantzi zuelako, nahita, eta beste proposamen batzuk asko postu zituelako. Bestela, Eurovisionen urten Israelek irabaziko luke. Eta aurten berdina pasakoa, zein arazoa, aurten Suizan dela. Eta Suiza da herrialde bat politikoki neutrala izan dena beti. Orduan, zeiteu bi gauzak onartu. Hau da, Palestina aldeko protestak onartzeitu, baina baita Israel onartzeu eta Israelen aldeko manifestu horiek onartzeitu. Zer nahi duna da, bakea bandon artean. Zer pasatzea, bi bandon artean ezin dara bakea egon, bat beste idanen jazartzen adiberen. Orduan, horrekin bastantea disgustua, no? Gero aurten baita hartu erabaki batzuk, ezin da zure herrialdeko dan beste bandera bat ezin du eman errepresentatzaile, ezin dute ez bandera LGTBIQ+ eman, ezin dute Palestinako bandera aztu, edozein bandera, en plan, lesbikoa, ez bitarrana, bisexual, igual dit, ezin eman. Bakarrik melodik, Espainikoak bakarrik Espainiko bandera eman. Eta hola. Orduan, erabaki batzuk hartzen, prensa kenen dute, beti izan leheno, ensaio guztik altzituzten ikusi, ensaio komentatzen zituzten, ez zituzten botatzen, baina ikusten ez dianak komentatu zuten, eta zan, hilabete bat kriston emozionantea, derrepente argazki pilo bat, derrepente bideo batzuk, ez dakize, jaipa sortzen. Aurten ez da ez zerre hon, ez da ere. Ez die utzi prentsai egoten, izan da mierda bat dena. Ez die duzten direkto kiten zuzenen, haidea erabaki oso txarrak hartzen, eta nire nez gerozta urnago geratzen erabakietatikan. Orduan, horren urtean ez dakitze pasakoan, aurten ez dakigu zer herrialdek irabaziko, irabazio herrialde batek Israelekin harremanokana, klaramente horren urtean, arazo onditungo eta Israel gero ez da babestu gongo Eurovisionen, edo alrebez. Zorionez esan dezakegu, kako txarten, RTV Espainiko telebista Israelen aurka agertua, hau da, bere kanporaketa eskatu, bilera bat eskatu bere kanporaketa baloratzeko, izan da herrialde bakarrenetako orduan. Txardotzet? Nahiz eta ez zegoen adoz, RTV ekititu mozazukin txardotzet erabaki hau, eta, zein dara zondina hemen baita, dirua jartzegoela. Israelek hemen dirua jartzeko, patrozinioa da Moroccan Oil, eta Moroccan Oilek txele asko jartzeitu Eurovisionea, ez da patrozinadore, lehenengo patrozinadore, da patrozinadore, gara zainonago Moroccan Oil anuntzioa dago. Gara tarten Moroccan Oil anuntzioa daude, ez daude beste zerren anuntziok. Beste dia logo bakarrik, baina Moroccan Oilek anuntziouzka baita. Orduan, diru gabe, sponsor gabe gatzeia Israel botatze dago, eta ez duen nahi ez, kiston mobila dago gatzetikan. Eta kiston txepa sartu izutela. Lekak jamaztu ditut, eta oain unboxinga dator. Bale, hemen daukau. Pasenezko erosetikan atxalduko lauetan, dia gaudeko 11:30. Pasea, 12 gutxin kostu igual. Eta nien izen kaprizazte impazientekin itxoinez Bilbo aiatu arte unboxingiteko. Beraz, baloratu. Mierda unor erekitzean.
claro, yo me he vuelto a hacer, claro. Datu guztia eta nola famosoa izan da igual, bere jarraitzaileek etxera datoz. A ver, erraxago perdo dela. Aiene, ze kutrea pakatxina. A ver, 3 euro balio zituen. Pero gozo askorez. Baina, bueno, haizu. Bere funtzio bat etzen bitarten, bideoen kalidadea askoz gehiago betukoa. Berez. Bara, erositen hau da. Mikrofon bat. Hola, pixkat. Influencerak bezala itziteko. Entxufatu eta esango ezuet. Bale, bueno, berez, mikrotik hain ez ditzeiten ja. Zakit, oen bideoa isiltzetenen entzungot. Eta esango ikusiko eta erantzuten ez. Eta bestela, pues, berriz grabatuko. Eta hoxe, a ber, zenbatea hola entzutu zaiten, no ez? Probaketaren ez. A ber. Bihar bera. Beziko zortziteretan. Niom, maiketako erra. ¿Estás esateko? Ja Tolosan gaude, gaur tokatzea, kartel hauek pegatzea. Hemen dauzkau, hemen gaude. Betikok, beti igual. Beti kartela jartzen. Erringea, no pasa nada, no pasa res.
Bueno, kaixo, aste buruntan ez eritzen. Así que, pues, oain ingo izut pixkat kronika eta ja bideoa gurtzat. Nao, mikroan denetzeala. Super nekatuta nao, baina, bueno. Kontatzea dut ostiralen klasea joan nintzen, eta klasetik bueltan, zein nun klasetik bueltan. Bus hartu nun korrika, eta Tolosa ikastaroak eman nituen, eta ensaiok inun. Eta garaia lotazte, horrengo gunen goizen goiz, zortziteretan genden gehatuta, bus hartzeko bera juteko dantzari txikia. Ze, karo, bera junetzen dantzari txikia, ikusi zuen bezala. Bueno, ez ditut esan bera, baina, bai, bera zan. Orduan ikusi zuen, goizen ditu ginen erretik hau buelta batzuk ematen dantzan, bazkaldu, eta txelden mentzako erromerian zan, eta ja gero buelta eta kartela jartzen ditu ginen, eta ja etxea Eurovision ikustea. Ez dut komentatuko Eurovision, oso haserren hau egoerakin momentu honetan, eta aste batzuk nahi dut hartu, replanteatzeko nire involukrazioa jaialdi hortan. Ze urren urten ingoia 10 urte, Eurofan izaten hasi nintzanetik. Osea, txikitatik ikusi zen dut Eurovision, baina Eurofan izaten en plan preselekzio jarretzen da urren urten ingo 10 urte. Así que gauzak replanteatu ditut. Enau bate guztua gauza askokin. Eta bakizuen ni pertsona politiko bat naizela. Osea, politikai garrantzia ematean pertsona bat naizela. Eta hoxe esen maz. Nire guztu horretik etika dago. Eta gauza asko aldatu behar dira nik urren urten Eurovision jarraitzeko, ze aurtengoa ja. Osea, beti dejo naiz pasatzen ere gustu jartzen horretikan, etikan horretikan, kostienti izan da nire inkoherentziak ziala, baino aurten jazta. Osea, limite batzu pasaia, etziena pasa behar. Osea, limite nagotik zuen pasata, baina nigan pasaitu limite batzu, jazin dutela gai aguantatu. Eta hoxe, eta gero gaur goizen torenez goizen goiz, 9:30 hartu dut busa, Bilbao jatu nahiz 11:00, eta ordu bat dantzazun ere lagun liarnik Leioan. Así que, Leio junez umara zokan dantzatzezula, eta bertan ikusi dut dantzan. Oso guai da, bertan erren naiz, ze guztia zuen bezala. Erretan nago, bertan erren naiz. Eta listo, gero, gonbidatu naute liarrenetan urte bat ez zen, eta gonbidatu jate behin etxea mazkaltzea. Bazkaldu deuz, oze hor gero gotatean gara sofan, eta ja, etxe trenez, eta listo. Eta honekin bloga bukatukoa. Azkeneko bideoak ez zuen arrakastaik euki, honek ezak edukiko ez, baina, bueno, bakizuen, nik ez dara zuten bakin batikan, nik itet gustatzaitelako, eta iruditelako eduki euskeraz, euki behar deula YouTubeen bai. Beraz, hoxe, eskertuko nuke like bat, honea jetzaten guztiri. Honea jetu alden bezatea jarritz bat. Izango ala, R. Angarkot, pun, R. Eta hoi, arpidetu, like eman, nire sare sozialak baita beran dauzkazue, beste sare sozialak. Eta eskerrik asko nintzatenak blogero, nire lagunai, lagunak etzaten nahi, beharik zaten nahi, zarrai, denai. Eskerrik asko, 7. bloga hoia ikustagatik. Muxu.